abril aldera, mahastiak lotaldi luzetik itzartzen hasten diranean, edo Mikelen bizita izan genuen. Nola zabaldu garden botillakoa, bai? Imagina zagun, zure izena? Mozen urte betzea da, guztieko bedatu baitu, artetzera, bai? Eta goaz, Reko gauza izango nintzateke, kortxo ateratzekoa sartzea. Ere ustez, kortxo ateratzeko horina, hau. Txikiena, leku guztietan sartzen da, eta gaina merkeena da. Bai? Eta praktiko da. Eitzean izan dezakezue, aireena, bestea, baina jatetze batean, ez da ondo ikusita, kamareroaren somelierra, Kriston kamankulu bat ataratzea. Bai, somelero bat da. Orduan aurkuratzen da, eta sartu espirala, eta poliki-poliki, botila mugitu gabe, etiketa horrenik kontze begira dago, ez dut egiten horrenik ikusten dautizea, portotan sartu. Etiketa, bera begira dago, eta zaratarik gabe, zaratak desatze eginak izaten dira jatetzeetan, hartu eta atarek. Usendo, eta plater txiki baten emango zaio, bezirari gabera superbizatzeko. Ados, orain, hartu eta batzuek hartu botillak eta bota egiten dute lehenengoaz. Ez duz inoiz ikusi botilla zaluta, bota. Hau da, garezkiro markea dago. Garezki, ez? Karako botatu dugu. Kontuen zabar dugu, espirala, ez dugula, ez dela inoiz kortsoa pasatu behar. Kortsoa pasatu egiten denean, orduan kortsoa. Metodo zientifikoa ere erabili genuen. Usaimenari jarri genion arreta hasteko. Ataldeantza, lehenengoa izan da meloia. Eta zuentzako lehenengo izan da zagarra. Gero, botilak zabaldu eta ardoa botatzen hasi zen. Lehenago, ardoaren koloreari erreparatu genion. Handik itxira baina, edaten hasi ginen. Lehena. Bigarrena. Eta hortik, hori berdezka bat, baina ez da lehena. Horrela, Giratu bat uste bihur bale, horrela, bai? Amodik, baina azkenean, etxera joan ginen. Pozik, baina ez oso 8 minutu.